Hau, larun bat normal bat da, Euskal Etxean. Zer, Euskal Ekazteko presa etorri zarete, o zer? Bai, bai, venga, nor nori nor, lehen aldian errepasatu behar dugu, eh? Kaixo, barkatu. Kaixo, beti esa. Nor nori nor, lehen aldian. Eta katua, kolen zer hori tanga gorri bat, oparitu zion. Oso da. Venga, beste zaldi bat, bota. Eta, oso da. Zuta. Bai? Aizue, barkatu, ba, eukazua boliografo bat? Bai, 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 bueno, kafe hartzeko ordua da. Bai, bai. Baina hau aldatu alda. Norko te da. Está posible. Kuratero gauza bera. Kolgan hori. Ez dugu aurpegira izan. Zein gogorra. Beti berdin. Gabonak pasatu dira eta gure ikasleak euskara ikastera doaz. Haika mutil jeikia di, argia den miradi, baina usia argia da, kuroilarra kanpoan da. Haika mutil jeikia di, argia den miradi, haika mutil jeikia di, zurik baden miradi, baina usia sua bada, urgatoa beroa da. Aika mutil jeikia di, zurik baden miradi. Bueno, eta hau izan da erlatiboa lehen aldia. Bat, ulertu duzue? Ulertu duzue? Kafe hartu nahi dugu, mesedez. Baina, bai? Kafe bikotza. Kafea? Bueno, guazen. Baina usia argia da, kuroilarra kanpoan da. Zan hartuko du kafea? Ez daki. Ez daki? Etorri ona, etorri ona. Zua egin dugu. Nik kafea ekarri du, banatu badu. Nik bokata txiki bat daukat, hau ere banatu badu. Ezkerrik asko, digo ze naiz. Ni ere gozeak nago. Ni gozeak hilda nago. Zenbat larun bat falta dira? Ez dakit, hau buka ezina da. Andago lokaldune, un poquito barro, no? Ara, limpiame todo eso, Todo, De principio, copeo, Venga. Zein despargarriaren irakasle hau. Bai, ni lotan dago. Perdoneu, això és la classe de fotografia? Tu penses que això és fotografia? Ui, perdó, perdó. Aneu acabant, que ja és l'hora. Ja t'hi vessava. Shh.
zein izango da urrengo taldea? Zu izan alzara.